Konta iguzu, ze nondik atera ezu, tipo hau. Twitterren, Proto Euskaldun. Proto Euskaldun. Zer daude euskeraz, R gehiago edo L gehiago? Pentsatu, ez dut kontatu, ez? Euskal filologian ze ikasten duzu, eba. Zituzue letrak kontatzen? Filologiak bi ele ditu. Nik garaipaten uste nun filologia zela. Eta nire umek esatute filosofoa naizela. Esne vegetala dago, arroz esnea dago. Bai. Arroz esnea ez dena. Hau da, arroz esnea da, baina ez da arroz esnea. Arroz esnea da. Arroz bai, arroz. esnea da, baina ez da arroz esnea. Badakizue horrei ja ezin zaiola esnea deitu, ezta? Eta berdina gertatu zen zumo eta nektarrekin. Nola, ez dakan iaia frutarik, ezin zitzaion zukua deitu, eta orduan nektar. Baina nektarrek hobeto sonatu, Bai. Nektar, Bai. jangoikoen nektarra, Bai. nik duda bat eukide beti. Aditz guztiak ez dira posible, ezta? Ez da posible aditz batzuk esatea. Ni gu zer izango dutzake. Nik zuek ikusi zaituzte, eta nik gu ikusi Gaitut, edo euskararen polizia, da. horretxe fijatzen nahi naiz ezkertiarra. Bai. Bai, oentxe fijatzen ez. Bai. Ezkertiarra eta ezkerra ere, bai. I'll serve your ass like John McEnroe. If your girl steps up, I'm smacking the hump. Word to your moms, I came to drop bombs. Hau, bita piku da, naiz irratia. Datorrela pikutera. Testimonioa. Borja, testimonioa. No jatzean, hoi martxa da makion, Enekin raperoa nintzen. Bai, oin deskubritzen hasi, ondo, Borja Aristi, muñon, noiz da, bueno, zure gonbidatua da, aurkeztuzuk, edo... Girona eta Euskal Herri osoan, Bai, baina hori eregia da. nik deitu nion. Eta esan nion, Bai. animatzea altzea eta animatu zen. Bat, Etzekin ondo zertzan hau da, Animatu behaz da? Ba, Borja Aristi Muñoz nik ezagutu nun jende asko bezala saretan, Twitterren, eta esan nun hau ekarri beharra dago, programa. Ze kontatukoet, tipo gazte badala, bueno, tipo bat, hemen ikusten duzun gizon hau, bai, gizaseme hau. Gizaseme hori. Doktorea da, Doktorea. bai? Doktorea, baina doktore medikoa, la doktorea zertan. Beha kontatuko. Doktorea, ze... Bai, medikoa naiz. Vale. Ez da nire amaginarre bat beti esaten dian pediatra izan behar nula, ez da gizeatik. Bueno, Baina, eskuxua beak dazkazulako igual, o... Zan daiteke? ez da egipa. Baina ez doktorea euskal filologian. Vale. Orduan, norbait labur esan da. lurrera erortzen baldin bada eta esate baldin badu, doktore bat behar dugu, eta zuk esku altxatzen baldin badezu, ez? Esan dezakezu, ez dezute doktore bat behar, mediku bat behar. Adibidez. Ez? Hola, euskera zuzen, jator eta perfektu horretan, bueno, hilingo litzake lurrean dagona, baina, bueno, zuzen duen gozen. Baina zuzen eta egoki. Bai. Hil edo zendu, batek da. Edo zendu, bai. Ze ondo. Hoi maila daukaguna gaur, Bai, zoragarria. Bueno, Borja, lehenengo gauza, hemengo programa honen informazioa eta nola esango nuke, ikerketa lana, Iturria. bai, mugatzen da Wikipedia irakurtzea. Zuk Wikipediarik ez daukazu? Esan duzu, Ala, bai. ni agertzen naizen, ez, Bai, okerez ez. bana, ez. Agertu zaitezke komentarion baten edo Hori banioren da, baten, hori edo da, baina baina ez. ez daukazu zure orrialde Ez, propiorik ez dakidala, daukazu, ez, noski ez. orduan. Ni itxu-itxuan etorri naiz orduan. Konta iguzu, ze nondik atera ezu, tipo hau, gizaseme hau. No, esan bezala, Twitterren, baina Twitterretik aparte ulertzen dut beste bizitza bat ere baduela. Ba, eta Twitterreko zea izena edo nola ditzen zaio? Proto Euskaldun, Proto Euskaldun. Abildua Proto Euskaldun. hori da. Eta, bueno, besteik gabe, esango dugu, bueno, izan barnun Tolosarra zala, berez amanoztarra da. Tolosartua, bere esanetan, eta bueno, ze gehiago kontatuko dugu. Tolosarra, baina zezen plaza ingurukoa ez? Ez, hain zentro, edo hain tolosarra ere ez. Ez dugu galdetuko bere elbidea, ez da hemen Ez, zuzenean. baina bazpare, porque aitak, bueno, gure aita ere Tolosarra da, eta esaten zuen, zezen plazatik area, jendea etzegola oso burutik sano, por lo visto, hola, hola fin esan da. Besteak ordea, bai. beti arago egon ez, bai. Bueno, hor lasaio gelditzen ez. Bueno, badu zer kontatua, gizon honek, eta badakizu gaia emango diogu hortako. Gaiarekin hasiko gea? Bai. Bai. Aurreko astean eneko iztu eta komikegileak gai bat utzi zigun. Bueno, komikigilea.
komikia norbaitek egin dezan agintzen duen tipo Hori da. Ez dezagun ere hola... Kontu da komiki bat egin duela, baina bere anaiakin batera, eta gero marrazki gile bat eduki dute aparte, eta bueno, Hori da. vale, Komikia egin du marraztu gabe eta idatzi gabe. Meritua bada, Meritua. Ideiak jarriko zituen. Itzugarria. Eta ez dakigu zer utzi zigun, sobrea iriki du Borjak, eta poker horpegi pixa jarri du ere. Bai, bueno. Ze jartzen du Borja? 3 edo 4 galdera bezala dira. Ze txiringitotan, ze bokadillo, zeri begira eta zergatik. Oh! Ze poetikoa, Eneko. Oso ondo, eskerrik asko Eneko, honegatik. Irudia, ze txiringitotan da lehenengoa. Marrazki bat egin digu. Marrazkitxo bat egin digu. Bera da, bere burua marraztu du. Vale, konfirmatu dezakegu, ondo egin zuen marrazkilari bat fitxatzerakoan. Oso ondo. Ai, bueno, esan igual hau bozeto bat besterik, ezta? Bai, hori da. Eta gero, gainetik agian gero ja tinta eta koloreak eta itzalak eta jarrita, bai, irabatziko luke. Hori marrazki gileak ingo luke. Gainat, marrazkilaria, komikia ilustratu diona, Tolosarra da. Aritz Bieites izan daiteke. Zautzen aldezu. Baina gure adin bueltakoa da, 82koa. Baina Italian bizi omen da. Agian hor pista galduko zion, edo... Ara, nik detalle hori aztu egin nuen. Oso ondo, baietz esan zenion dena, eta... Baina ez da Italian biziko 2 urtetatik, esan nahi, igual bere gaztaroa Tolosan pasatu, eta igual ez zauten, eta igual neskalagunan lapurtu ziren inoiz. Laero itabikoa, igual handi egia zen, igual. Zagin noiz joango zen Italiara, baina... Eta zergatik. Eta zergatik, eta ze txiringitutan egongo da, zerri begira, hori ere ez dakigu. Baina galdetuko diogu. Bueno, ze txiringitotan. Ze txiringito, izan daiteke... Telebista programarik ez aipatu. Azteko, ez zan hortik. Ez. Ko jaularitzaren txiringitora ematen esan nun. Bueno, bai, okerro, obe igual telebista programa aipatzea. Pues pare. Bueno, txiringitoak gustatzen altzaizkizu, zale altzea... Bai, gustatzen zait tabernetan eta... Bokadio bat jatea, eta ina orain gogoratu naiz aurrekoan pasan nintzen ondotik, eta Tolosan bazen txiringito lako taberna, betiko taberna itako bat, antiguo izenekoa. Bilatze ondo. Mikel eta Bilok antiguo taberna izan. Horregatik, bai. Ze polita. Eta antiguo. Han, tipikoa da ez, patata tortilla gitartekoa, eta hangoa zen beti jan beharrekoa edo probatu beharrekoa, eta... gogoratzen naiz, berriz jango nuke, adibidez, bertan olako bokadile bat, itxita da. Itxitu zen. Bai. Eta galderatxo bat, Tolosan dagoen patata tortillarik onena, ura zan? Orduan hori esaten zen. Eta gaur egun zer esaten da? Nigo propagandarikin gabe, baina. Ez dakit, ja nahi zainbeste. Eta gutxiago bokadioa jaten Tolosan. Bertan, beste herri baten, bai. Tolosan bertan gutxiagotan. Orduan, antigo txiringito horretan, edo taberna horretan, tortilla patata janda, eta nora begira. Nora begira. Nahiko estua, txikia zen, orduan, behiratu behar zenean, ondokaren masailari, edo tabernariari. Bokadilloari. Bai, etzegoen, bibeina aterata, orduan, ja. Zertzegoen, aldezarrean edo? Bai, olako... kale estu baten, kale batetik bestera pasatzeko pasabideoitako baten. Bai, kaleska. Kaleska estu baten, eta han zeon atea. Terraza asko etzun izango, orduan, eta... Baina glamurra bai. Ojo, nire nintzen pentsatzen, claro, txiringito baten ondartzan, edola, toki paradisiako baten, edola, eta Borjak proposatzen diguna da, Tolosako, aldezarreko, kaleska baten, terrazaik ez daukat, taberna bat itxita dola auskalo zergatik, pareta ibeira. Hori da proposamena. Asko maite gaitu. Bueno, bai. Ze polita. Bueno, bakoitzak ze horiek, toki horiek, bere txoko bereziak dauzka, eta ez dakigu zergatik, ez? Bai, eta egia da ere, beti goazela maksimoetara, ez? Txiringitua ematen dugu ondartza ibeira, ondartza paradisiako bat izan behar duela, ez dakiz...
Ez, Tolosako Letxuga kaleakin iskin egiten duen kaleska baten. Agian izenik ere ez daukana, kaleska horrek. Ez dakit, Izango egia zen. zu. Itza ingo dugu Tolosako aldezarreko kaleen izenetaz, ze Letxuga kalea, iruditzen zait, dala gorena. Ez dakit izen politagorik egon daiteken kale batentzako, Letxuga. Bai, bueno, kalea ez dakit plaza bada, agian kalearen izena ere bai, gu beti Letxuga plaza. Bai. Letxuga plaza. Baina 3 izen baditu behintzat. Bai, ofiziala zein denan ere ez dakigu, ez? Verdura plaza, Letxuga plaza, eta erderaz batez ere plaza Cristales. Orduan, Hor referendum bat imarko da Bai. Tolosan, orduan plazan ningun. Hombre, berdura eta letxuga ulertzen dut, eta bertan salduko zealako, eta azoka bai, oraindik ere egiten, bai. Berdura plaza da? edo Larun batetan, izan daiteke. Bai. Da kultura dakaten. Kristona, Kultura Baina janera. gero kristales, ez dut, ostras, que imaginate que kristalak topatzia berduran artean, Ja, oso atxegitza. txapaia daukalako. Hoixi. Bueno. Ordu bai. Eta betidanik euki du? Edo gerora jarri zaion zerdak, claro. Noizbait jarriko zitzaion. Ai, Baina, betzian bai hartu. Plazatik Ez dakit. Letxugak eraman zituztenean, kristala jarri zituzten, eta ez dakit Eta hor transizioa Baina izan zen. baditu urte batzuk bai, txuragatik. Bueno, Beasainen badago porrukalea, Bai. ez da izen ofiziala, eta esaten nuen zer, hemen igual, ez dakit feriaren bat, edo dendak egongo zian, eta ez, porrukalea omen da, gazte lokal pila bat dagoelako, eta porru zaina dagoelako kalia. Benetan, jendeak hola ezagutzen dula, ez dakit kale hori nola deitzen den ere, ofizialki. Jende askok ez du jakingo. Porrukalea da, eta berez festak egiten dira, ez dakit, orain izango dira, edo ez dakit, ez edo irailean, edo, bueno, auskalo, behasaingo jendeak deitu dezala irratira, edo bidali gutun bat, jarri Urdaiazpiko bita pixka piku, naiz irratia, selua jarri, eta bidali. Eta urdaiazpiko lontxa batzuk. Eta urdaiazpikoa, bidali urdaiazpikoa. Baita ere, porru kaleko festak izaten dira, gazteek antolatuta, eta porru zaina izaten da, izan liteke. Hori ez dakigu. Izan liteke, bai. Konprobatu beharko dugu. Bai, oso polita. Bota. Bai, ez galdera bat egin nahi nion besterik gabe, uste pentsako oso ikusten gauza politak egiten nahi gala, eta hau lokaztu inbardan nola bait. Bai, Galdera oso- dakagu Oso garbi gelditzen nahi da, Garbi egi. gure gonbidatuantzako, eta da, zein gorrotu dezun gehien? Kike Amonarriz edo onintza enbeita? Ez, barkatu. Galdera ez da hori. Galdera da, zeinek ematen dizu nazka gehien. Ez da gorrotatu, zeinek ematen dizu nazka gehien. Egia da, gorrotua gaina ez da sanua. Bai, ez dago gure... Hitza nazka da. Zeinek ematen dizu nazka gehien? Onintza enbeita edo Kike Amonarrizek? Jo zergatik eman barit nazka. Bai, eliminazio espaldin bada ere aukera atu imar dezu. Nik Tolosarra darako besteik ezpada ere, Kike Amonarriz badete estimo honditan. Aha. Eta Deskartes egingo zenuke. ezagutzen dut. Zenet, Pertsonalki. Eta ezin dezu esan, hemen naiz irratian zuzenean. Gero atzetik, bai, baina... Hori da. Gero esango diguzu zein egia, baina orduan, onintza enbeitak ematen dizu nazka gehien. Zuek horrela esaten bauzu hemen, Bueno, ez? bai, gaurko titularra hori izango litzateke. Lare oso diplomatikoa da, eta Bai, esan dut, bai, bueno, bai. zuek ala esaten badezue edo, Bai. Hala esaten baduzue, 2 puntu, komilak iriki eta raska, eta komilak itxi. abila, gure mutila. Bai, oso. Abila altzea. Orokorrean. Esan nahi, ez hitzekin bakarrik. Bueno, ez dakit, zertan. Malabarak egiten. Bueno, bai, holako gauzetan. Bai, izan nahi abileziaren zen. bat, Berezia edo. Berezia... eta ezertarako balio ez duen abileziaren bat, denok izate ditugu. Nik adibidez erratzarekin, erratza hartzen baldin badet, oinarekin orekan mantentzen dut, hola, zutik. Eta listo, eta zertako balio du? Etxean bronkak jasotzeko, erratza pasa beharrean tontoaren egiten nahi naizelako. Bueno, eta gure zirkoan kastina zabaltzen badute, Gure zirkolako eskax. flojuxa marra da, baina, bueno, zeo zer. Bai, bueno, hori, zu ematen baldin badit norbaitek, hori 5 segundutan mantentzen baldin badit, bueno, agian ikusgarria izan daiteke, baina bestela... Vale, mango zertako balio, ken. Zuk egiten dituzu malabarrak eta... Bai. Bizia mehala badazka, horrek esan nahi du, malabarak egin behar ditula, Bizitzarekin. metaforikoki, eta baita ere... Bai. Bai, txikitan
gazteetan, bai, ibili izan nintzen hori Malabarrekin, eta Diabolo bat olako gauzekin. hippia. Bai. Nintzen hippia ere, baina gustoko nituen olako... Sumatzen olako nuen nola gauzak. patxuli usai pixate. Nola zian soka baten puntan zeuden pelota horiek ola bueltaka ebiltzen zituztenak izen bat zaukan brasileñan kariokak. Brasilen kutsua hartu diot. Ojo, kariokak eta ez. hori ez. Diaboloa, Bai. bai. Malabarrak 3 laranjakin, Bai. Eta porruak. eta porruak. Porru salda, oain. Hori. Bai. Tolosatik ateratze ez talata. Ba, porru salda, ez da. Nik alderatxo bat dakazuretzako, ze kotxe mota dakazu? Gauza bat, bai. kontatu behar dizugu, hemen neurtzen dugu norberan flipatutasuna, bale? Osea, Baditugu bi kotxe. Xume aurpegi jarria. Bat, Bai, tipo Xume. betikoa edo, ez? Bai. Lehena batik geneukana, txiki bat. bai? Eta gero, umeak eukitzean, bueno, Behartuta. behar genuen kotxe handiago bat, eta familiarroitako bat, bai, baina... Bai, eta eta furgoneta bat ere. betikoa txikitsua, pentsatzet zu bainen urte gehiago izango ditula, ala hor numete bilekoa. Baina baditu urteak, bai. Baditu urteak eta kotxe familiarra kolorea, ze nortzen du biak flipautasuna txuriak. nortzen du hortan. Biak txuriak, wow. Oso funtzionala dira familia, Bai, egia da, txuriak zea kutsua dauka, flipatutasun kutsua dauka, baldin eta kotxeak kristona baldin bada. Claro. Bai, Jesucristo BMW baldin bada, txuri. Eta txuria da, bai da. Claro. Flipautasunaren gorena. Hori da txandal txuri bat jazte bat zela. Bai, horrelako zerbait, bai. Zeinek jazten du? Berdintzak. Ez gaur sartuko. Ez gea inongo putzutan sartuko oraingoz, ezta? Ez, lehenengo putzua. Bueno, galdera simple bat, bueno, ikusi dugu flipautasun maila oso bajua dala, oso xumea. Egia da ere, hasi dela esaten, bueno, bi kotxe euskago. Ez? Esan ez bezala, ze kotxe eukazu eta, bueno, barkatu, ez dakit ze jenderekin moldatzen zean, eta ze jenderekin elkartzen zean, baina nik kotxea ez, kotxeak dauzkat, ez, hola pluralean. Lehenengo, baina, bueno, hor puntutxo bat, flipautasunaren puntutxo bat emango diogu. Bueno, toloserra izateko ondo. Bai, nahiko xumea. Egia esan, bai. Baina behin galdera pertsonalekin sartuta, galdera da nola jazten dituzu zapatak eta galtzerdiak, eta ez esan lehendabizi galtzerdiak eta gero zapatak. Ze hori Mirari Martiarenak argi utzi zigun. Hori esan dago. Bai. Azkarra izan zen, oso? Dutxatuta gero, nola jaztezea? Ze ordenetan, eta nola. Lau elementu horiek. Lau, esan ezu, bi galtzerdi eta bi zapatilla, bueno, lau horiek jartzen baldin Eta baituzu. barruko arropa eta hori dana ere jantziko du. Bueno, bai, seguruna baietz, baina intimidade gehiagitan ere. Hori, noski. Baina, aurretik, nei asko interesatzen zait muñoa jutea eta lehenengo barruko arropa eta gero kamiseta, ez derantziz. Egunaren arabera, Oi. Ez dut hola orden jakin bat. Ez dakazu metodorik? Ez, horretan ez. Beste gauza batutan bai, banaiz pixka bat, baina horretan ez. Horrek arritzen, Horretan ez. Bate metodologiari gabe, kaosari entregatuta. Bai. Horrela zizan Superman, Bai. Hori da, bai. Maiak jarrita, kaltsontxilloak. Atea, korri, hola rapatu nahu, bai. Hombre, eske kabina baten aldatzen zeanean, ojo. Bai, atea eta, berriz, galtzontzillo kanpotik. Zeingo du Supermanek gaur egun? Ez dut erantzungo. Zena, denok mugikorra dakagu, ez dago kabinerik kalean, tabernetan ere gutxi, zer? Etxetikan aldatuta? Bueno, orain lanpostuan lanposturako arropa beretzea behar baldin badezu, lanpostuan bertan aldagela bat edo izan beharko zenuke. Enpresak behartuta daude, baina, karo, Supermanen enpresa zein da. Lex Luthorrek igual jarriko lioke horrelakoen bat, aldagelatxo bat, bere takilarekin. Bai. Kontua nun. Ja, baina jarri beharko liake bi takila, elkarrekin konektauta, baten Superman jartzen duna eta bestia Clark Kent. Claro, imaginatu, Superman ez jantzita zoazela, berritze etxea jun nahi dezula, ja lanak bukatuta eta fitxatu, berta iritsi eta Clark Kenten takila irikitzezu.
Eta onduan Spider-Man flipatzen. Esaten, bene, Zueltzea. ai, bala. Bai, eta aurreko Claro. Orain bai. Claro. Ez, Bai. eski, Supermanen kasua kuriosoa da, zeren, beak bi, alter egoa daka, eta bi lan ezberdin, ez? Daukagu beste titular bat, Supermanen kasua kuriosoa da. Vale. Oso ondo. Oso kuriosoa da. Kontua da, bi alter ego, alter ego bat dakala, eta berez kazetaria da, eta gero bere mundu ilun hortan, bueno, iluna ez da, baina izkutu hortan superheroia, ez da? Eta oso lan ezberdina dira. Betaurreko batzukin, nolabait iskutatu iten da, eta inorketu ezauten, baino. Guk teoria badakagu, eta da, Mikel Urdangarin eta Inaute Elorrieta pertsona berbera dirala, baino, gainera, lanbide berbera aukeratu du bere alterregoaren zat. Eta hori zer irutzen zaizu, pixka porria ez da? Hombre, pertsona bera baldin badia... Nola baldin badia, zein da zein? Egia da, nik ez ditu dala inoiz estenatokian batera ikusi. Hori lehenengo pista da. Bigarrengo pista, zuk hemen desberdinten dituzu? Hemen, bai. Zein da? Baina Nik ez uste dira gure gaur gauza egungo da. argazkiak, Zein da Inaute Elorrieta eta zein da Mikel Urdangari? Hau da Inaute Elorrieta. Baina, hau da, nik gogoan dudan Inaute Elorrieta. Baina ez da Horrekoan berdina. ikusi nun, bere nolako espektakulo berri bat edo dauka, soka asko, lokote batekin, edo, Oi. eta, bueno, bizar, desentekin. Eta ez esan, txuriska? Eta gogorarazi zidan, Mikel Urdangari. ez Mikel Urdangarin, Oi. gehiago, Xavier Lete. Oh! Bai. Baina esango dugu, Xavier Lete eta Inaute Elorrieta pertsona berdina dira? Barakaldo eta Portugalete herri berdina diran bezala? Hemen lagunak egiten ditugu egunero. Urnietaz ez dugu gaur itzeingo. Ez dugu gaizki itzeingo Urnietaz gaur, baino, Behin ez dugu gaizkitzein urnietaz. zein esan duzu, Barakaldo eta Portugalete? Bai. Esan behar dizun, enaiz sekula egon, ez bat bai, Barakaldon bai beken, Hori ez da herria, bera. Baina, bardun enaiz sekulan egon, eta junguraiz. baina nire garuna, eta desberdina dira, ez? Barakaldo gaina, Barakaldo aldapa dauka, gora jotzesea, gero jeitxi, ez da, Vale, bere gauzatxoa dauzka, antzoki oso majua dauka, oso ondila, eta hola, eta Portugalete onduan dago, eta ez dut ezagutzen, eta netzako herri berdina da. Vale, Portugalete errekan onduan dago? Bai, eta zubia dauka. Euskalduna zubia goatzen, bai? Nola, oza, Bai? hola, zintzilik dauna eta kontxa sartu eta batetik bestea, hori. Hori, bai. Santurtzea Bilbao? Bai. Baina, Portola horilla. Santurtzi ez da, herri berdina da? Ez dakit. Non dago Santurtzi? Ez dakit. Mapa bat behar dugu, Ojo, bueno, lagunak egin ditugu Gipuzkoar zentrista geratzen ari da. Oso izugarri. Bueno, Urnietarekin asko sartu ginen horreko programan. Bueno, sartu, hitz egin genuen Urnietaz, eta, gauza honen bat atera genuen. Aurrekoan egon nintzen Urnietan. Bai, Kasualidadez. Urnieta ezagutzen zu, Borja? Bai. Tokatu zitzaidan Urnietara jutea, 2 egunetan 2 aldiz. Usted karma dela, bale? Bai. Eta, benetan, deskubritu nun beste Urnieta bat. A ber, Benetan. jendeak gaitxki begiratzen zizun. Ez. Kontua da, sarreran, garaibateko sarreran, Bai. bueno, eta horrein ere sarrera da, baina esan dut, rotonda bat egin dute, eta letra Bai. batzuk jarri dituzte, Urnieta jartzen dela, Bai. Hollywooden estiluan. Eta, asko hobetu du sarrera, bale? Eta ez bakarrik pistak ematen sarrera. dizkizulako. Baina ez bakarrik sarrera, zeren gero kiroldegira jun behar izan nuen, Bai. eta Jesukriston instalakuntza dituzte, Kiroldegian bai. Bai. Nik ezagutzen dut bai jun naiz bait Urnietara. Baina haunditu dute, Bai. baina noiz egon zazu. Boen dela hilabete, azkeneneko... Asko joten geha Urnietara, azken Desente, aldia. bai. Agian urrengo programa Urnietatik zuzenean egin dugu. Bai, eta berez, esango dizut Urnietan, eskubaloi torneotxo batea jun nintzen, Bai. eta 2 pista dauzkate, barron. Ojo, Ara. 2. Ez bakarra, bela, hola, ezagiz askibaloia eta futbitua eta dena horriten dan, eta frontoia dana batea. Ez, 2 pista dauzkate, eskualoia jokatzeko. Ojo, eta teniseko pistak eta hola, Urnieta. Dakan honena igual, kiroldegia.
Esan dezakegu, ja, lagunak ja guztik ziteko, lagun estuak egiteko. Ingo deuna da, hemendikan aurrea ez gea urnietakin sartuko. Vale. Treguatxo bat urnietakin, eta sartuko gea, ez dakit, Andoainekin. Bueno, erabakiko dugu. Andainek nahikoa kaberiakin. Ugaina hor, sartzeko. Utzi pake. Beste herrien bat aukeratu beharko dugu, ez dakit, Arabaldean edo horrela, hain Gipuzkoa zentrista ez izateko? Bale, hortako Arabara jun beharko genuke inoiz. Bai, noiz, bai. Eta jendeak ezagutu inbarko luke, eta jendeak bertan bizi. Ez da? Atea gaitezen hemendikan. Bai, atea gaitazu, mesedez. Kontatu ikusi zer. Nik uste, galtzerdian hau hendikan zintzilik editu da. Bai. Zer da, freskotzen, Bai. Ezkerreko galtzerdia eskubikoa, gero zapata eskubiko... Lehenbizi bi galtzerdiak. Lehenbizi bi galtzerdiak, hori argi daukazu. Bai. Hori da zure linea gorria. Bai, etxean bai. Etxean. Badakit zertaz aidan, kiroldegia. Kiroldegian ez. Kiroldegian da, lehenengo galtzerdia, zapatilan gainen zapalduta, pentsatzen dut? Hori da. Lurra pustita daulako betik? Bueno, toallatxo bat jartzen aldin badazu. Bai, beste toallatxo bat aldin badago, agian, baina bestela... Lehenbizi galtzerdia, galtzaren alde hori... Eta galtza... Eta zapatia gainean jarri bintzat. Hau da, galtzerdia, galtzaren zati hori. Galtza, zintzilik ezin dezu utzi, hau da, gainean edo jarri barazu, txamponen bat eroriko zaizu ia beti, pentsatzen dut, gero zapatilla... Ez dara mat txamponik gainean. Baina kiroldegian behar dira, zeren takilletan... Bai. Takillak irikitzeko behar dituzu, eta gaina beti eraman beharazu eurokoa eta euro erdikoa, bazpare. Bazpare ez dakizulako. Sekula ez dakizu zein dan. Zeren, karo, berriek dakata euroa, zarrek euro erdia, eta iristetzea eta mierda. Bueno, toki batzuetan zure kandadu eraman beharazu. Wow. Bai, hori deskubritu nuen behin, da esan, eta poltsa gainen denbora gaixi, eta joni nintzen. Taberna bat aurrian zeon, da, jazta. Bai, ondo juntzan dana, baina. Bai, orduan, galtzerdia, kiroldegian, galtzerdia, galtza erdia, zapatilla, galtzerdia, galtzaren beste erdia, eta zapatilla. Hori da ordena. Bai. Oso sistematikoa iruditzen zait, eta ondo pentsatuta gaina. Bai, eta etxean ez. Etxean ez. Bi galtzerdik lehenengo. Bai. Nei logikoa iruditzen zait, Bai. Galtzerdik ilota, ala erorita. Ez erabat behartuta luze, baina ez zait gustatzen ere behian pilatuta egitzea. Zen moderazioa, oain gazteak ikusten dituzu jarri eta gehatzen den betzela. Eta kaosak agin dezala zure bizitza. Baditut, galtzerri batzuk, nahi gabe, ez dituzu pak bat, ez? Eta gizien bat parekoak, eta gero etxean konturatu, bakoitza jarrita daukala ezkerrerako edo eskuirako den, nahiz eta berdin-berdinak izan. Oso ondo. Eta hor badaukateretasun bat dela, betik alderantziz jartzea. Ez dut inoiz... Behartu egiten diozu... Ez dut... Zure burua behartu begiratzen. Bai. Ez que hortako ere inglesa jakin behar da. Eta zenean, alderantziz daude. Kontu datu zate, hortako ere inglesa jakin behar da. LR eta... Nik truko bat dakat, eta da L left, horrela L bat egiten duzu, besoakin. Eta orduan, bi besoak altxata dituzu, ezta? Eta honek L bat egiten duenez, L... Nondik begira? Left, da. Zuk zero horrek. Zuk zero. Eske, ni begirari naiz eta L zure eskubiko besoa da. Bueno, berdin, azkenean, iguala dia, beak esan duen bezala. Hori ere, bai. Aldatu daitezke, batetik bestea. Gaina Borjak, dominatzeitu letrak... Jon hortxeari da kabinan, besoi begira... Eta bai, R bat alderantziz dauzkan. R formarik ez diot hartzen, besoari... Alderantziz da, bai, ez da, bakoitzak begiratuta, baina bakoitzak bere buruari atzetik begiratuta, izan beharko luke. Imaginazio pixkadea. Bai, trukoa ez, neri ez dit laguntzen. Horreko baten egon ginean ere hitz egiten, empty eta full, eta hola ingelesez antonimoak zaila diala, zeren normalean pakean erosten dituzu, eta derrepente, ostra, zein dan zein, ez? Bai, elorrieta ordangarin efektuarena hortik dator, berez, before eta after desberdintzen ez dakigulako, ala. Ordon, eta efektua hori bera da. Egia da, nik uste, urdangarin eta elorrietaren efektu horren efektu hori sufritzen dugun bakarrak goio eala. Bai, zeren orain mundu guztik esan du argi eta garbi. Oso argi dakate. Bai.
Eta guk, guretzako pertsona. Ja, baina, eta after baten topatzen baituzu? Baina after edo before baten. Before baten. Before bat zer da, pote hartzen dezu taberna futbolea sartu aurretik, Hori da. edo lakon bat, ez? Baina gero ere junta daitezke. Baina noi modan ez dago, before batean, noa. Ja. Hobeto da before, gure adinean, ez? Bai, Luzate baino. bai. Eta nik ideia da buruan L eta R-ekin, Borja oso aditua eta aritua da letrekin, ez? Eta galdera sakon bat egin nahi dizut. R eta L letrak, ez? Right eta left. Magikoki desagertuko balitz letra bat zure alfabetotik, zein aukeratuko zenu? R-a edo L-a? Alfabetotik, esan ez... Bai, itzeiterako garaian, letra. zure izena da Borja, eta desagertan da. Boja. Pista hundia. Ez bakarrik izenagatik, baina... Laguntzen du. Zer daude euskeraz, R gehiago edo L gehiago? Zaila da, ez dut Ez ditu kontatu. Ez dut kontatu, ez? Ba... Eta euskal filologian ze ikasten duzu, ba. Ja, hori ez. Hori ez. Ez dituzue letrak kontatzen? Beste dana ikasi deuk, hau izan ez. Unibertsitatea pikuta. Filologiak bi ele ditu. Ja. Filologia. Eta errerik ez. Eta errerik ez. Ja. Nik garaipaten uste nun filologia zela. Filologia. Bai, filologia, ez dakiz zergatik. Firo? Kontu Zer da firo? ez dakiz zer dan firo. Eta nire umek esatute filosofoa naizela. Vale? Ez Eta filologoa. egia alda. Bueno, Badakizu Borjak, esan daiteke, ez da bi ume dituzula? Bai, esango dugu, Borjak bi ume ditu, eta esan daiteke bizkiak direla. Vale, bizkiak dira, eta orduan, badakizu nola jarri dien izenak? Auskalo. Bai. Ez izena erregistroan baizik, eta nola aipatzen ditun. Bat eta bi. saretan bi eta bat. bere izenak ez Bai. esate. Esan. Bakoiti eta bikoiti. Oh! Oso polita da. Nik bat alaba eta bi alaba esate ditut. Ja, antzeko. Eta, bai, baina bakoiti eta bikoiti oso polita da, Oso polita da. Bai, claro, batek pentsa dezak ere, batek esku bakarra daukala, beste Bai, edo hiru begi, ala, Auskalo. horrelako bat, dana bakoiti eta ez, bakoiti Bai, ez lehenengoa da. du zentzu etimologiko edo zera berezirik, besterik gabe. Azaldu diezu beraiei. Azaldu diezu beraiei. Ez, oraindik ez. Batez ere hasi nintzenean, hola, gultzaren bate hartzen, oraindik oso txikia ziren. Bueno, eta orain, ja, bueno, ez da gitzen bat urte dauzkaten. 10 urte, ja. Oh, ja, ulertzeko bikoitia. modun daude, Bai, Twitterren sartzen dianen, eta esaten duten, aita mesedez. Begiratu dezu. Eta nola, nire intimidadea kontatzen. Ez. Bueno, ez dugu izenik esate normalean, egia da, Twitter hortarako izan daitekela oso... Osea, adirazi dezakezu nahi dezun guztia, baino izenik eta ez badezu ematen oso polita da, zeren esatezu, bakoitik esan dit, eta... Bai, bueno, azkenean historia bat kontatzen duzu, eta pertsonaiak sortzen dituzu, naiz egia izan edo gaur bertan gertatu, kontatzen duzun historia, baina, bueno, azkenean pertsonaiak osatzen dituzu, ez? Eta hori polita da irakurtzen, baina, gero, datornera Andrea, eta esaten dit. Nola? Ze jarri zuri? Oizta gia? Oizta gertatu? Baina, zergatik gertatu behar du? Nik txio bat idatzi, autofikzioa da. Pixka bat. Eta ez dira gezurrak, ez dut inoren gainatu nahi, baizik eta fikzioa, eta... Oizta gertatu? Zurandere, imaginatzen dut, etxetik liburu batekin, liburua lurrea botata, pon, nola bota dezake 8 batek etxe bat, mesedez putzein da. Hori da, venga, eta fisikoki ezinez. Ez da posible! Bai. Gauzak ez dira literal hartu. Batzutan ez. Bai, nahi literalidadeak eta inguruan badauzkat ere. Jende literala inguruan badaukat. Eta oso nervioso gartzen nau txiste bat esplikatu behar... Bueno, ez esplikatu beharra, baizik eta esplikatu beharra txiste bat dela. Hori lehenko gauza. Lehenko gauza. Bai. Ez da... Txiste batzen. Bale. Ez duzu harrapatu? Azalduko diat nik. Bai. Xabier Euskitzek esan. Bai, igogailuan fisikoki 17 pertsona ez dira sartzen, baina iruditu zait, jende asko zegoela eta hiperbole bat zen, eta orduan ja ikustezu nola zure bizitza desegin egiten dan, esplikatzen dezun nahinean. Nik hitz jokoak esplikatzen dizkizudan bezala? Bai, holako zezer, ez ditut harrapatzen hitz jokoak, eta bueno, aurrekoan grazia intzian baten batek, Inkluso zuk egintzen un bat? nik baten batek, pegatzen hasi zait.
Bai, izjokak ez ditut harrapatzen, ez zaizki gustatzen, eta ez ditut egiten. Eta listo, hori Mikel entzatzen. Mikel uste jot, eta... Berak dara. Funtzionatzen du. Bai. Nere sekzioa, bale. Zure sekzioa. Tontakieriak eta izjokoak, oso, no. Nik egin dezaket beste galdera bat? Bai. Bueno, saiatu, a ber. Egin dezaket. Esango nuke baietz, baina... Haure oso sakona da. Putzu bat! Egunero. Urte betez. Edari berbera edan beharko bazenu, zein izango litzateke? Uraz aparte, esan edo. Gain, claro. Ura eta beste zeo zer? Aukera dukazu? Ura ezin dezu edan. Ura esten zerbait. Eta, hori da. Ura esten zerbait? Ez bestela denak ura esatet eta gozaldu urakin, listo. Sarrote gira, ura. Tristura. Baina ura ez balitz? Hombre, unero, eta hori bakarrik edateko, izan barko zuen, ez dakit. Esnea, baina ez da behi esnea ere, zerbait harinagoa edo. Behi esnea ez den esnea, baina Nolako... esne vegetalen bat, bai, txezkitenak gustatzen, Oi, bueno. Oi, ez da Jo, baina egoera guztitan ikusi behar duzu zure. Claro, baina... Claro, esnatu eta olo esnea. Garagardo bat ez dut. Agian ez da, bai, ez da... ez dakit, bai, olo esnea... Aparra badauka bentsat. Bueno. Baina goera guztitan ikusi behar duzu zure buru, Esanet, ezkontza bat, olo esnea. Zingo deba. Bai, xagardote irafun, txuleta jarri eta ura esne vegetala. Ebestela ba... Ez dakit, Mendira nahiago dut... Mendira jo, izaskun bidea nola, iturria eta iturritik esne vegetala edo... Bai, bueno, berez, esne vegetalari, osea, esne vegetala dago, tipo askotakoa, monta askotakoa dago, arroz esnea dago. Arroz esnea ez dena. Hau da, arroz esnea da, baina ez da arroz esnea. Arroz esnea da. Arroz esnea da, baina ez da arroz esnea. Ez dakit, hau hitz jokoa da? Ez, baina hitzekin egiten den jokoa, baina ez da hitz jokoa. It's okay. Hola. Vale, arroz esnea bai. Bai. Baina arroz esnearekin, arroz esnea, igual reiteratibo izango litzake. Espadezu esnea aukeratu zure edari bezala, ezin dezu arroz esnea postre bezala eskatu. Eta punto, arauak nik jarri dut, bale? Bale. Zuek, imaginatu ezazue, cross baten zaudela, bai? lasterketa bat itezuela, eta lasterketa eta abiatu momentua iritsi, asko imaginatu behar dute. Eta holo esnea da. Eta dena esnea, esne vegetala. Bueno, nik pentsatu dut eta agian esnea esango nuke, baina esnea behiarena. Baita ere, baina... Badakizue horrei ja ezin zaiola esnea deitu ezta? Behi esneari? Ez, esnea esan zuten bakarrik zala, nolabait, esnea. Esne vegetalei... Esan ezu, orain kajetan eta... Kajetan ezin edaria. Esnea hori da. Olo edaria. Olo edaria, edo lako gauzak. Zeren... nolabait hori ez da esnea. Esnea da... Tiki batetik ateratzen den likido hori. Ondo iruditzen zait. Gauza berbera gertatzen da, produktu askorekin, ez dakit fijatu zeaten, baina gazta hitza batutan ez du jartzen. Eta orduan, gazta. Gazta. Eta orduan, erostea zuaz, pizzai botatzeko gazta hori, eta jartzen du, askotan, rayado para fundir, da, nun dago gazta hitzanen. Jartzen du, pizzantzako, egon, ez da gazta. Ez da gazta, eta pizzantzako berezi, baina gazta hitzan eta ez dago. Eta berdina gertatu zen, zumo eta nektarrekin. Nola, ez dakan iaia frutarik, ezin zitzaion zukua deitu, eta orduan nektar. Baina nektarrek hobeto sonate du. Bai, zerbait, hobea. Nektar, jangoikoen nektarra. Hoi da. Porque jangoikoen zukua, nabixatola. Baina, nektar. Badakizu gertatzen da, hitz kurioso batzuk daude, eta dia erren bukatzen dianak, ellen bukatzen dianak, osea, gutxi daude, eta ja, baldin badakate tildea, irutzen zait, baina, ostrujulak baldin badia, la ostra dia, baina nektar. Nektar. Hau indarra dakana, Nektar Héctor. Héctor bezala. Nektar de Héctor.
eskena, seme alabarik eukiko badezu, Gehiago? Bati nektar, Ez, holaka izena jarri, nektar. Nektar. Hector igual hos ikusi, nektar. Bai, Hector oso ikusi dago, nektar jarri, seme alabaren bati, bai, nektar jarri. Hori da eguneko gomendioa. Aurreko gomendioa. Bai. Aurreko astean izan zan, ez da zuen umerik eukik. Aste honetan da, bueno, umeak eukiko dituzuen ez, bintzat jarri izen epiko bat, eta jarri jozue nektar. Nektar, bueno, bai. Bai, bueno, jendeak jartzen ditu izen biblikoak eta hola, ez? Eta entzun dut ere azken aldian izen grekoren bat, hola, baina ez uste, ez dakit izen grekorik, esan baten bat. Zeren nintzen, nik ez dakit. Borjak gaina jakingo du, kultura handiko gizona. Bai, baina estrujulak diren izen noiek, Bai, imaginatu, holako hor txiki bat okatzu, eta nola ditzen da Aristoteles, eta Aristoteles, bai, entzun dut. Sokrates. Bai, eta nola, Sokrates futbolista bat zeon, bueno, gehiago ere, izango zian, Sokrates, eta, vale, bueno, futbolista baldin mazea, eta kromo baten izena jartzeko, edo kamiseta baten, bueno, ezakit irrati programa baten garrasiteko, oso izen polita iruditzen zait. Sokrates, Hector Sokrates, ez? Hola, izen komposatu bezala, baina ikastolan? Nola... Sokrates Aristimuño. Uf. Bueno, ondo da, Aristimuño esan beharrik ez dago, imaginatet. Zen beti da. Mikel, Sokrates. Ze Sokrates. Sokrates, ez dut uste alakorik egon. Bueno, eskalo, bagian... Modan jarri. Jopado izenak modan garten dianak, Bai. Eta zeminen duten, Bueno, Jonathan asko daude, gure belaunaldian ez hainbeste, baina pixka berago bai, Zuk uste? Jonathan? Bai, ez dakit, nu muitzezean, karo, igual antigonez, baina ni muitzen tokitan, Jonathan ditxente dago. Urnietan, bai. Urnietan pila bat, ez dakit zuten bat. Bakizu zein dan urnietako Jonathan? Jonathan ze, Jonathan A, Jonathan R. Ai, ama, haula xe, sí. Ez ginen urnietak sartu da. Eta Jonathanekin ez dare. Vale. Jonathan euskaldunik egon gada? Noski. Pentsatzen dut. Ez, gainez pentsatzen, eta gara, Jonathan, ezagutzen dituan Jonathan guztiak, erdalduna dira. Ez dut ezagutzen Jonathan euskaldunik. Entzulen artean baldin badago, baten bat? Deitu ezala, edo, bidali ezala, postaltxo bat, eskutitza, tokitik, urdei azpiko pixatekin. Postalian igual ezin da. Bueno, garrapatzen baldin badezu, nik uste baietz. Edo alde batetik urdei azpikoa txupatzen baldin badezu, ondo txupatzen baldin badezu, pegatu ingo da, seguro. Lehortzen utzi barko zenuke, agian lehioan edo, baina... bai. Baina egongo da, errezilgo Jonathan, guzti suminduta, eta zengo, hain urdai azpiko bat bialiko jet. Jonathan Mendizabal, aserre, errezilen... Errezilekin sartuko bera? Ez, vale. Etzio potroik. Aimar, irigoien, maitea zaitugu. Eta zure herria ere, bai. Bazpare. Aimarrek belarrondoko bat eman da? Imaginatu, Aimarrek, esate ditu, errezil, aldapan dago, aztezea, hola, bixiat, gaizki esaga, baina xobe, eta alako baten, utzie paket, eta Aimarren belarrondoko bat, gogo gehiagirik gabe, esan gainetik kentzeko moduko belarrondoko txo bat, Ola, utzipaken plas alare horrek aurpegi alixatu ingo lizuke, fijo, liftinga iteizu, liftinga eta... Edo betu, behar bada. Bai, okarra hori zingeagun, baina... Aimar, Aimar, besarkada bat, bidali urdai azpikoa. Jo, beitu, Aimarretaz itein dugu, eta guatu naiz bakizu zeinetaz. Bai, mira, esku txiki eta finez itzeiten egiala. Zondo lotzen ditudan, gaiak. Mikel Goñi, bai. Eta hemen dazkau, 3 pertsonai, Euskal Herrian dako oso famatua dianak, eta dia Mikel Goñi, zautek, ez da? Izaro, eta DJ Bull, haure ezaguna izangoek, así que igual ondo itzein berdu. Eta ez da zuk pentsatzen zuna inaki, nik aldetuko jot... Zein ez da. Ez. Eguneko gaian arabera, zara txiringitua, eta... Beste gauza baten pentsatzen ari nintzen, bai? Ez. Daukagu joku bat, eskondu txortan hil, deitzen dena, baina hortan ari nintzen pentsatzen. Beste egun bateak ontziko dut. Eta pentsatzen nahi naiz,
ordenatu behar dituzula. Eskertu horpegia jarri du bortak. Hiru hauek, bai, nahiko marroi pasa dizkigu eta hiru hauek ordenatu behar dituzu Izaro, Mikel Goñi eta DJ Bull, pixkat txiringitu zalea tasunaren inguruan, bai. Zeinek disfrutatuko luke gehien txiringitu baten. Disfrutatu. Txiringitu baten, baina borjak Zein da aukeratutako zaleagoa? txiringitu hortan Tolosako kalexka baten paretai beira, ala Ez, txiringitu klasiko baten. klasiko baten ondartzan, Errekai beira, zikira. errekai beira. Bueno, bai, mira, Lizarran badago txiringitu bat errekai beira. Eta garra da. Oso toki polita eta gomendagarria. Agur bat gure La Hormigako laguneik. Besarka bat. Igual duela 12 urte itxi dute. Ez, ni uda hontan egon naiz. Bale. Eta izuarri ondo. Kafe oso goxua ite dute. Ara. Ez kafia ez dagoena, baina tokia bai, tokia polita Tokia da. zoragarria da. Bai. Eta Borja hau Argazki zure lana. Gatzako txiringito bat, ez? Ola... Edozein. Bai. Nik iruditzen zait, behintzat musika jartzen uzten badiote, DJ Bulli. DJ Bull. Vale, pegatzeio, olako histori batek. Bai. DJ Bull albesteak eskatzen, jarriak! Pexamela eta pastela jarriak! Eta Utzi nahi, eta beha jarri, eta... Gandiako txiringito baten Bai. pintxatzen eta dultzaina jotzen. Puf, gaixuak gandian, Ikustet. Bai. Bo. Hori bai, udara baldin bada. Bai, bestela DJ Bullek, bai. Negoen ez du lan egiten, hori argi dago, jazta, erabaki dago, ez du. Oentxe bertan, ez dakit, lanean egongo da, o esnatzen, ez dakit oso argi, eguzkiaren arabera. Bai. Bueno, eguzki gutxi ikusten du ere, honek, Egia da, honek hau, bila. Gau, agian etxerako bueltan. Bai, Ala, argiz bat. bueltatzen bada. Bai. Gure teoria da, negua lozorroan pasatzen dula. Bai? Zeren, inork ez du DJ Bull neguan ikusi. Claro. Eta listo, eta Etxeden uda hartu behar pasatzen du, du. eta... Eta uda, Udan egunez ere inork gutxik ostegunetik ikusten larun du. batera, eta listo, ez dakit. Bueno. Bueno, beak ikusiko du, ez dakit zema kotizatuko duen DJ Bullek. Kotizatu ez dakit, baina lan gutxi. Hori argi dago. Bull, maite zaitugu, baina lana, ez, osea, lan gehiagirik ez da zuetan. Eta bi hauetatik, Bi hauetatik, esango nuke, olako toki baten Izarok pasako lukera baita ere ondo. Izaro oso jatorra dirudi, ez da? Bai, Ez ematen dut du. ezautzen, Euke gaizki etortzea. Bai, bueno, Izaro, besarkada bat, bidali urdaiazpikoa edo ekarritzuk. Ekarrizuk, beto. Ekarrizuk, etorri gurekin, ordu betezi itzeitea, eta... Baina, Izaro txiringitoan ikuste zute, ze hartzen, edo nora begira, edo ze... Itxasoari begira. Benito Lotxundek bezala. Bai. Eta, olo esnea daten. Bai, Pegatzeio. Bai? Bai, pilo bat. Izotzekin, uda baldin bada. Nik Izaro izotzekin ez dut ikusten, baina, ojo, te bat, infusioren bat, errolakon bat, beha bakarrik liburu bat irakurtzen, eta oinutxik, eta hankak urutzauta. Pixak hippie, ikusten dut. Ez dut ikusten ez dakit, takoiakin eta martini bat, ola, koktel batekin ez dut ikusten. Ez Martinia, igual Mikel Goñiri utziko dugu. bai, hola, koñako, holako, bai. Soli sombra. Nik gutxien ikusten detena txiringito baten, bera da, ze bea beste mota bateko... After edo before. Bai, tokitan edo. Bai, oso before, Edo zat. bai, Mikel Oñi igual, txiringitoan bai, baina beti itzaletan hola, gora euskain txapelakin, kilometroaken norbait Komunetik atea gabe. Hori da, bai, bueno, retención de líquidos tablako izaten diata. Mikel Goñiri pegatzen dio pilo bat, ondartan lok gelditzea, eta erretzea. Bai, o ez? Ba, eta gero biraokasi, eta ondoko herrian entzuten diana, kabela! Eta, bai, eta gero kotxean mala hostien sartzea. Osa, Mikel Goñiri bizkarrean krema emateko, 2 o 3 pertsona beharko dira ere, Eta iruzpala gordu, bai. Bai. Krema emango dira zera, hola, venga, agenda despejatzea. Mikel Goñik bizkar majoa, baina nik uste nik txiringituan, baina itzaletan sartuta, txapelakin, eta barran kolpeak emate ditun oitakoa. Pom. Pan. Bai. Ate, pom.
Bai, txamponakin klik, esku osoarekin. Esku horrekin. Bai, Aimarri goienekin kompetitu zaken esku txiki horrekin. Amatxe maitia. Aizu, nik galdera bat egin behar dizut, Borja, hortarako ekarri zaitugu, eta zu aditu bezala, nik duda bat eukide beti, eta da, aditz guztiak ez dira posible, ezta? Hau da, Eta gero sakona ni naiz. A ber. ez, egia da, eske inoiz bururatu zaitau, eta inoiz komentatu deu, baina gustatuko litzake gaia ateatzea. Aditz guztiak ez dira posible gai hori, bai. Egia da, aurrekoan komentatzen genuen, tabernan potea hartzen hain nintzen da, horta zitzen genuen, bai. Bai, herriak eskatzen du, bai, bota. Ez, bueno, aditzari guran nik galdera asko ditut, baina horietako bat da. Ez da posible aditz batzuk esatea. Hau da, ni gu zer izango litzake. Nola? Horiek ez dira existitu. Ez, karo. Edo. Jokoz kanpoko ditunez guztiz. Baitu, adibidez, nik zuek ikusi zaituztet. Bai. Eta nik gu ikusi Gaitut. hortara Bueno, noa. esan daiteke. Ez, horta, Beste gauza da, jenteak esaten duen edo. Ez du inork esango, behar duen baino, edo ez, bai. jo, ez dakit ertaintza, da, guri bila. Euskararen polizia, da. Baina, karo, Jonek helikoptero bat sartu dugu, esan inbar dugu, ez dakit entzun dena, ez? Baina kaskoetatik helikoptero bat, edo zer sartu diguzu, Jon? Gero kontatuko digula, ez duela antenan esan nahi. Estepikusor bat da, igual. Oestean agertzen dian bola horiek, izan daiteke, baita ere. Jon indignatuta... Kontua da, nik gu ezin da esan, ezta? Bueno, berak esan du, ahal edo ezin hori zea da, ez? Ez da esan izan, nahi badazu. Badaude eskematxo batzuk, ez? Bai, hori da. Euskal Filor ikasten dira. Nahi baduzu, taula horietan ez da... Bueno, bai, agertzen da. Hori da, liburu horiek badira, zure historia egin ezazu, eta zuk hartzen badezu zea hori, ez, eskematxo hori, imaginatzen, nolabait osatu ezakezu. Hori da. Existitzen ez dinero horiek, baina gauza da, hortaz aizinaten noen dik, jonekin hitz egiten ari nintzen, eta sorpresa bat daukagu, zuentzako, geroko. Existitzen ez dira, existitzen dira, baina ez dira erabili, ala, lukete existitu beharko. Edo esan daitezke takikea monarriza serretuko zaigu. Bai, gaitut. Gaitut. Gu ikusi gaitut. Bueno, egoera eman daiteke, ez? Claro. Zure burua ikusten baldin baduzu telebistan, esan dezakezu, nere burua ikusi dut. Baina, oso formula luzea dira. Bai, baina gu bilok telebistan atea gea, eta deitzen dizu telefonoz, eta, Mikel, gu telebistan ikusi? Gaitut. Claro, mira. Bai, formula aldatu barko dugu bestela, telebistan atea gea. Ja, bai, oso faltza da, nik nere burua ikusi dut, ez dakit. Bai, zurekin. Hori da. Ez? Gaituten, ez dakit, propaganda pixka tingo dugu, edo, kampaina bat tingo dugu, gaituten erabileraren inguruan. Bai. Hartu beharko gerituzke aditz horiek guztiak, eta... Geure burua ikusi dugu, biok bat ikusi dugu, baina... Bai, geure burua ikusi dut, baina geure burua, ez nere burua zurekin. Claro, ez da... Gu telebistan ikusi gaitut. Nik kamisetak egingo nituzke. Beste asko azkate, baina ez ditut gure entzuleak nazkatu nahi. Urrengo asterako, ba. Borja, bukatu baino lehen. Bai, bota. Bai, hori esaman nizun. Urrengo gonbidatuari gaia proposatu beharko diola, Borjak, jakinda hemen zertara gato zen, Bai, bueno, gaia, galdera, proposamena, proposamena edo sugerente iruditzen zaizon irudi bat, edo, bueno, zu letratako izan da. Ikusita, sugerentena iruditzen zaiola, Tolosako txiringito baten pareta behiragotia, pentsa, imaginazio klase dakan gizon. Hori bizi egin behar da, eta ulertu, ez da ulertu behar, sentitu egin behar dezo. Tolosako kaleska baten, potea da hartzen pareta ibeira, hoi, claro, kanpotik ikusita, aztetaktakeria, baina bertan egon behar da, eta bertan sentitu egin behar da. Tolosa joan eta probatin barko dago. Ez taberna hortan itxita dagolako, baina ondoko tabernaren baten, edo beste herriren baten. Urnitak kaleskak dauzka?
Urnietak abenidak besterik ez ditu. Avenida eta kale zabalak. Bueno, hori izango da. Badakizu, gaixo izan daitekela eta konmustadura idatzi dezakela eta sobre baten sartuta zuk eta pilok urrengo astean ez dakigu zer dan konmustadura. Bueno, guk proposatu genuen aurreko gaia tankrama izan zen ere, bueno, ez da okerrago izango. Bai, gaina urrengo gonbidatuak jakingo duzu zer gaian ingurun. Horentxe fijatzen nahi naiz ezkertierra. Bai, oentxe fikatu naiz. Bai? Ezkertierra eta ezkerra ere, bai. Ezkerraldekoa. Hoxe, Portugaletekua. Edo Barakaldo, total. Edo Sestao, edo... Ez, Sestao ez aldo bestelden. Nik zer dakit. Has Sestao? Jou... Ez jokoa berriz, Bueno, programa errata zaigu gaurkoan bai, Sortzi bat emango nioke. Sortzi bat? Bai. Guain arteko honena, orduan? Bai. Intelektualena agian, Intelektualena, bai. Eta difusoena ere. Baita ere izan daiteke. Bai, ez dugu tontakeria gehiagirik esan. Ez, egia esan nahiko serio, gara. Nire errua, igual. Seguruna, bai, Borjaren errua. 2 puntu horiek, faltatzaizkirun 2 puntu horiek, zure kulpagatik. Baina bestela, bueno, nahiko ondo, ez? Bai, ni oso guztua galditu naiz. Alare, esan dezu, oparitxo bat zenutela guretzako. Bai, hola, eta programa bukatzeko, Jonek lehen sartu digun sorpresa hori, zuetzako bukatu dugu. Aditzei buruz aizinatela eta kamisetak aterako ditugu. Bai. Gaitut, puntua beti berrezkoa da. Jendak aldetu bezan. Kikia monarriz bantxe bertan, gaizki xaka bere etxian. Aditzei buruz nola eginan, abestenekin bukatuko dugu, urrengo asterarte, Borja, eskerrik asko etortzagatik. Jarri baino lehen, ez da jajun. Gure pikurik gabe, gure oparirik gabe. Zoaz pikuekin, eta urrengo Bai, eskerrik asko da. Zuri. Aio.